Kaixo, zinemazale, hau duzue Zurriolako Butaka, zinemaldari buruzko euskarazko saioa gaurkoan, nahi baino beranduago, baina hementxe gaituzue berriz ere, elkarlanari bide emateko, dakizunez bost eta bidek egiten dugu posible Zurriolako Butaka, horixe ditugu bai berria, Irutxuloko hitza, zinea Gaztezulo eta Amaika Telebista, eta gaurkoan ere hementxe gaituzue. Irailako 29 ostirala, zinemaldia bukatu bezperan badugu zera aipatu eta segidan hainbat gonbidatu izango ditugu. Hain justu, gaurkoan, Ander Iriarte zinemagilea eta Joseba Errekalde, Sebastian Esarien antolatzaile izango ditugu segidan, berehala gurekin. Kritikarien solasaldian berriz, Angel Aldarondo eta Gorka Bereziako izango dira gurekin, eta Urkizu Berriako lankidea ere hurbilduko zaigu saiora hainbat kontutaz hitz egitera. Besterik gabe, has gaitezen zine maratoiarekin. Eta esan bezala, gurekin ditugu lehendabiziko bi gonbidatuak, eskertuko diogu gurekin izatea eta gainera itxaron izana, hainbat kontu ditugulako hitz egiteko beraiekin. Biak oihartzuarrak dira, somos molatzen garen oihartzuarrekin. Ander Iriarte batetikan zinemagile eta bestetikan aipatu bezala Joseba Errekalde, Sebastian Esarietan antolatzaile da bilena. Kaixo biai, kaixo Ander? Kaixo, egunon. Baita kaixo Joseba. Bai. Lehenik eta zurekin abiatuko gara, Ander, zeren okerez banago, sari bat irabazi berritan etorri zara ona, lo gutxi eginda, hori ere eskertzen dizugu. Eta pixka bat azaldu ze sari den irabazi duzuna eta ze proiekturekin. Bai, atzo irabazi genuen lau haizetarako saria, lau haizetara da zinemaldiak daukan dokumentalerako koprodukzio bilgunea, eta atzo irabazi genuen horren saria, horrek ematen digu bidea proiektua garatu ahal izateko tutorizazio luze batekin, eta garatzen ari garen proiektua El Sonido del Crack da. Paco Etxeberriaren torturaren inguruko analizian oinarritutako dokumentala. Mamitsua, beraz? Gogorra, bai. Eta gogorra, ez? Gainera ari gara ikusten Paco Etxeberriak telebistan baduela saio bat ere, oso bestelakoa izango da lantzen ari zareten dokumentala hau, zer da aurreratu dezakezuna lan honetaz? Bai, lan honetaz aurreratu dezakena da, batez ere guk ematen diogun ikuspuntua giza eskubideen inguruan doala. Esan dezakenuna da, hitz egingo dugula torturaz, baina torturaz hitz handi eta tortura gainea baita ere pentsatu zer den tortura, redefinitzen saiatuko garela, eta hau dela bidai baten hasiera. Eusko Gobernuak egin du apostu bat estudioaren bitartez, eta guk hori aprobetxatu nahi dugu montaz hitz egiteko. Baina ez gaude itxiak ere munduan zehar, eta honek gainera lau izetara bideo hori ireki digu, olako proiektu gehiago aurkitzen balin baditugu gehitzeko, eta horrela ere Euskal Herritik haratago ere torturaz, okzidenten egiten den torturaz hitz egin ahal izateko. Zenbateko laguntza da sari hau irabazi izana halako proiektu bat aurrera eramateko? Ekonomikoki esan nahi duzu? Orokorrean. Bale, ekonomikoki honek ez dauka laguntza ikan, daukana da tutorizazio bat, ez dakitela zenbatean dagoen baloratua, baina askotan azkenean diru hori erabiltzen dutzuna hortarako da. Beraz, azkenean guretzako askoz baliagarriagoa da hau, baliagarria da ja bederen zinemaldian aukeratu izana proiektua, zeren proiektu asko aukeratzen dituzte, proiektu asko aurkezten dira eta gutxi batzuk aukeratzen dituzte, eta irabazi izana, ja akreditazio bat ematen du, bai solbentzia aldetikan, eta baita ere guk nola daramagun proiektua, eta hori bai ezin dela dirutan ordaindu. El Sonido del Crack, esan behar da, ekoizpenean Irusoinen laguntza duzuela ere bai. Bai, oraingoz biak ari gara, begiratzen ari gara beste inor sartuko ote dan, eta ari gara ja koproduktore internazionalekin, Al Jazeerarekin hitz egin nuen, baita ere estatuekin, baina esan dizut bidea oso luzea da, eta oraintxe bertan Irusoinekin ari gara, eta benetan beraien laguntza inestimablea izaten, zeren beraiek daukaten egiteko jakituria olako proiektu delikatu batean asko estimatzen du. Hala ere, zuen ekoiztetxea zein da? Pixka kontatu ere bai? Bai, gure ekoiztetxea Mirokutana da, eta pentsatzen duten entzat izen ez da Japoniarra, ez dakit hemen oihartzuar batek jakingo duen ala zer da, baldak izan zer da Mirokutana, Iñaki? Nirekutana? Mirokutana. Ez. Mirokutana da oihartzungo izaki mitologikoa da, erdi gizaki erdi otsua eta jako harritan bizitzen dana. Eta aurkitu nuen egun batean liburu batean, eta esan nuen hau egun batean ekin geratuko da, eta ordutikan bueltakan abil eta esan genuen hau izan behar du ekoiztetxean izena. Eta aipatzekoa da, ekoiztetxe honekin, nahiz eta proiektu hau lantzen ari, beste batzuk ere badatu zela eta ez zaudetela gelirik alegia. Hauko produzio bilgune horretan izan duzue lantzeko aukera eta aurrera atera da, baina beste emat bai dituzu ez da,
Bai, oraintxe bertan, urriaren 11ean hasiko gara gure hurrengo filmarekin, Aitor berezi hartuak eta nik zuzenduko dugu, biek elkarrekin, eta bihar Dokamairu deitzen da. Eta proiektu honetan ari gara saiatzen ez Dokamairu, gaur eta Euskal Sukaldaritza Berlian nola baita amalgamatzen bidai esperimental batean. Benetan, erronka polita. Bai, guretzako batez ere hartzen dugun bezala da bidei bat bezala. Hau filme hau ingo dugu ondo pasatzeko, Baskuline Zenterrekin gaude, Kristonen ekipoa daukagu, eta hor gure premisa da goazen zerbait sortzera. Hor ze sortuko den, hor daukagu gure serendipia, ez? Josuak ez du ezagutzen Mirokutana zer dan, zu badakizu Sebastien esariak zer diren? Pixka bat, bera ezaututa lehenago azaldu digu, hola esango bazeniak nuke esakingo, baina berak ematen balin badu, bere traiektua jakin dezakezu noitika, nondik handiroan. Horregatik Josuarekin nahi dugu hitz egin justu. Pasako ditu alkatxofa. Bai. Bueno, lehenik eta behin zorionak Andere, benetan postutzen naiz, mila esker. Eta, aipatu dugu, Sebastien sarien antolatzaile zarela, besteien bat saltzen artean, Joseba, jakina da, hemen ere izan zaitugulako, baina kasu honetan Sebastienerekin gehiago, eta esklusiba bat ekarri diguzu. Bueno, bai, gure sariaren izena, ez? Arratsaldean beti ostiral honetan ematen da arratsaldeko 7etan hemen justu kursalen aurrean dagoen Kur galerian, hor ematen da Sebastien saria. Eta gaur ja goizean zuekin, esklusiba moduan, edo behintzat medioetan lehenengoa, esan dezakegu nori eman diogun aurten sari hau. Eta hemen ikusten du gainera zein den. Hori da, hau erderaz, gazteleraz dago, justu hemen Donostian azaldu den filma frantsesa da, eta euskeraz esango genduke 120 taupada minutuko. 120 taupada minutuko, horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta zergatik hautatu duzu film hau, aipatu behar dagoeneko Zurrolako Butakan hitz egin dugula filmaz, eta gainera kritika ona jaso dituela orokorrean, beraz, zergatik jasotzen du? Bueno, Sebastien sariak barkatu urtero, eta ja 18 urte badira honetan gaudela, saiatzen gera LGTBI baloreak oberen tratatzen dituen pelikulari ematea, beraz, beteta dago alde guztietatik, eta konkretuki sari hau pelikula honetara LGTBI balorez gain, iesaren istorioaren reflejo bat izango zaigu zertikan. Pelikula honetan ikusi dezakegu historikoki urte batzuetan, 88, 89, 90, urte horietan zer nola bizitu zen iesaren aurkako borroka, konkretuki aktapen sorrera Frantzian, eta gero beste gauza asko gehiago ere pelikula honetan ikusi dezazkegu eta gozatu dezazkegu, ez? Zalantzari gabe beraz, gomendatzekoa filma ere ikustea, ez? Erruz, historikoki benetan egin behar dalako, ekarri behar dugu gaurkotasunera urte horietan gertatu ziren gauzoi edanak, oso importantea da hori, eta gero pelikularen barruan hainbat eta hainbat balore ere espezial ikusten dira eta gozatzen dira. 120 taupada minutuko, hori da aurtengo Sebastien saria, gaurkoan esklusiban aurreratzen dizuguna Zurrolako Butaka saioan. Baina Sebastien sariek badute beste bat ere latino sariak direnak, dagoeneko horiek aipatu ditugu eta baita ere aipamen txikiak nahi diogu. Bai, lehengo ostiralean Horizontes Latinosen hasierako pelikula izan duzan, guk urtean zehar saritu gendun, Una mujer fantástica deitzen dan pelikula hori, eta sari hori eman gendun. Ezberdindu nahi du, Sebastien sariak bi atal ditu, bata da latino hori urtean zehar ekoizten diren pelikulai ematen dioguna, eta Sebastien saria da hemen zinemaldian ikusten ditugun pelikulen artean saritzen duguna. Orduan, latinoa eman gendun, oso ekitaldi ederra izan duzan, zertikan, aktoreak, direktoreak, danak hemen zeuden, eta horrek ere berezia egiten du emanaldia, eta orain, gaude pixka bat, Sebastiane horretan, ez? Jarraituko dugu orain Anderekin, zeren aipatu dugu, saria irabaztaz aparte, ekoizpen etxe propioarekin batera. Azpimarratu, eta gerora, etorkizunean garrantzitsua delako, industriak duen garrantzia zinemaldian ere ikusten ez den zerbait da, eta zu bai ibiltzen zarela zinemaldian bereziki itzaleko lan horretan, bilerak, hitzegin, ikasi, ikusi, eta pixkaten nahiko nuke balorean jartzea zein garrantzia duen zuentzat, sortzaileentzat, zinemaldiak ere industriaren atal hori izatea. Industria, suposatzen dut aizeala, industri klubetaz eta hemengo sozioaz. Guretzako, nik esango nukena da
hontan hasten zarenean eta zure ibilbidea hasi bertzeanean hasieran agian kostatzen du ordaintzea kuota, honea etortzea eta eman irudi dezake ez daukala sentidu ikan etortzia lehenengo urteetan guri pasatu zitzaigun eta sentitzen ginela bururik gabeko jarra bezala hemen bueltaka. Baina nik azkenian ikusiz ikasten da, eta egia da, honea urtez urte etortzearen medioz jendearekin hitz egin eta batez ere besteen aurkezpenak, besteen bilerak, eta lotxa hori galdearen poderioz, behin iristen zaizunean momentua zure proiektua mahai gainean jartzeko ja ez zaudela etorri ez bazina bezalako puntuan. Eta nik uste dut hori dela bere garrantzia, honek jartzen digun lekua eta honek daukan amalgamatzeko kapazitatea. Eta azkenean totak bat dirudi balin ere, iaia denak maila berdina jartzen gaitu, hasi berriak eta urte asko daramatzenak eta hori eskertzekoa da. Nik aipatu nahi nuke baita ere industriari buruz, lehen komentatu zaitudan zerbait, eta da, horren inguruan baita ere Sebastianes saria eta gehitu, 3. urtez antolatu ditugu Iberoamerikatatik datozten programatzaileak, ez? Republika Dominikanatik, Panamatik, Guatemalatik, Txiletik, Argentinatik, eta baita ere estatu mailako beste hainbat LGTBI zinemaldi programazioa egiten duten pertsonak. Eta guzti dana baita ere Industri Klub horren inguruan hartatu ditugu egun hauetan, saio asko izan ditugu, eta beraientzako ere lujo bat da, hemen dauzkagun baliabide horiekin, gero berriro ere bueltan beraien errealitatera bueltatu alizatea, ez? Eta errealitate zaila, ez? Askotan. Gurea baino askoz ere zailagoak, azken finean, guk behintzat argi eta garbi daukagu lehenengo munduan gaude eta horrek erresten gaitu dizkigu gauza asko, ez? Eta hauek beste realitate batzu dituzte eta gure gana etortzearekin, hemen hartatuak izatearekin eta gure laguntza jasoarekin enpoderatuta bueltatzen dira beraien herrialdetara eta bere lan egiteko bultzada eta indar berrituta, ez? Eta jakina da, Donostiako zinemaldiak ere hartu duela konpromiso bezala, bai LGTBI mugimenduari begira eta beste mugimendu eta beste hainbat sailei begira, baita ere modu irekian eta integratzailean lantzea gauza hauek, zeren zinema dira eta garrantzizkoak. Eta dudarik gabe gaina eta nik hori eskertu beharra diot Rebordinos jaunari, zertikan bera zuzendaritzan dagoenez kestik, honek ez du esan nahi lehen ez geundenik, baina errestu gatuzte oso hartatuak eta oso mimatuak sentitzen gera, lagunduak ere bai, eta azken finean, gure lana ere hori da, gu gizarte eragileak gera, gu gizarte mugimenduan gaude, baina zer nolako indar batuketa bilatzen dugun bide horretan, ez? Ez gaude bakarrik, hartatua gaude, lagundua gaude, eta azken finean horrek zinemaldia bera, gure gizartea bera, gure lurraldea bera, Donosti bera, hobetu besterik ez du egiten. Andre galdetu nion, zeren berritzari itzuliz sortzaileek duzuen erronkei begira eta dituzuen baliabideak eskura zuen proiektuak gauzatu ahal izateko. Aurtengo zinemaldian hainbat sari jaso dituzue euskal sortzaileek, dagoeneko hainbat aipatu ditugu, atzokoan Maider Fernandez gurekin izan genuen, bihar Telmo Esnal izango dugu gurekin, justu Global in Progress sailean, dantzan proiektuarekin laguntza hori jaso duena edo. Garrantzitsua da ere, halako sailetan, askotan zinemaldia oso munduan proiektatzen dugu ez, munduko ekoizpenekin, bertako sortzaileek ere halako sariak eskuratzea alegia. Garrantzia berezia du ikusiz hemen ere industria bat pixkanaka bada ere eragin daitekeela? Askotan, sariekin pasatzen dana, berez zerbait saritzea behar balin baduzu, esan nahi du oraindik bultzada bat behar duela, ez? Adibidez zuen kasuan, ez? Oso argi ikusten da, ematen da hori, bisibilizazio bat emateko eta bultzada bat emateko. Askotan esaten da gauza askotan, ez? Independentista ez da helburu bat, bezik eta transizionalidade bat, gauza hauetan berdin existitzen dira gure sari berezia, zinema euskal herri eta guzti horrei, azkenian ez gaudelako gizarte bilinguismo batean, diklosia batean gaudelako, gure gizartea dana dalako, eta azkenean zinemaldi honek eman diezaioken bultzada eta laguntza, oso handia dalako. Orduan, ze esango dizut, ez da garrantzitsua denik, baizik eta nahita nahizkoa denik, eta gainera ikusten ari da denboraren poderioz, handia, loreak, dantza, jarretu zaket, bere fruitu ematen ari dela, eta asko eskertzen dugu. Bai, egunerokotasunaz ere galdetu nahi dizuet, zeren, hemen zabiltzate, ara eta ona, zinemaldian ere, eta beti galdetzen dugu, baina lana egin, batekin eta bestearekin hitz egin, baina filmak ikusteko aukerarik izan alduzu, Tander? Bai, ikusteko aukera izan ditut, eta
Egia esan, beti bezala saiatzen ez juten beti sekzio ofizialekoak jake pase prensarekin izaten dugu, eta aurten asko gozatu dut L'autor pelikularekin. Badauzka puntu asko gustatu zaitzean, baina batez ere aktoren ikuspuntutikan, eta nik gomendatuko nuke behintzate ikustea juteko, buelta bat emateko, eta gero ja galdetzen balin badiazu, handiarekin oraindik uste dut dagoela resaka horretan, zeren beti saiatzen iz banatzen, euskal produkzioetan alde batetik ze iruditu zaidan ekoizpen aldetikan, nola dagoen egine eta gustatu zaiten. Eta aurkitzen duzunean olako zerbait, ekoizpen aldetikan, eraman duena euskerako zinematografia beste nivel batea, eta gainea aurkitzen duzu suertea gustatzea, eske orduan ja goza bat izaten da. Erabat ados Anderrek esaten duenarekin, eta baita ere nik aipatu nahi nuke, guk hainbat pelikula dauzkagu ja mandamentuz nolazbait ikusi behar ditugunak, eta hainbeste lan, zertikan jende guztia dana kanpotik ekartzeak, hartatzeak, beraiekin egoteak ere denbora asko suposatzen gaitu, ez eta hainbeste pelikularik ikusi aurten. Beste urte batzutan gehiago ikusi izan ditut, baina ados handiarekin, hori bai hartu nuen ere tartea ikusteko, eta aipatu nahi nuke, naiz eta 120 minutuko saritu dugun, aipamen berezi bat egingo diogu Soldati pelikulari. Ni normalean joaten naiz pelikulak ikustea ezerre jakin gabe. Gustatzen zait ahalik eta virginena azaltzea eta esertzea. Ni badakit ze ordutan egon behar dudan eta nun. Eta ez dut gehiago jakin nahi izaten, batzutan ez da beti kunplitzen, zer digan kutsumitsuak etortzen zaizkizu edo jendea hizketan, eseri nintzen eta hasi nintzen ikusten. Serbio-rumano-belga produkzioa. Bitu ze ondo. Hasi izan pelikula eta, ikusi behar dan pelikula da. Benetan, nola direktore emakume gazte batek errealitate rumano, hijito, maneli, beraien musika mota, antropologo rumano txuri esango enduke bat, haien arteko harremana, kartzela, nik ez dakila zenbat kolore eta zenbat ingrediente gehiago zauzkan pelikula horrek, baina benetan aipatzekoa eta posible baldin bada sareetara edo gure zinematara etortzen baldin bada aholkatzen zaituztet baita ere Soldati ikusi dezazuen. Bukatzeko, zeren zurekin gaina Joseba, aipatu nahi dut, labur bada ere, saiatu, uste dut atzu esperientzia surrealista bat izan zenuela filme batekin, eta labur bada ere hori azaltzen nahiko nuke. Ez nekien oso ondo ze adjektibo jarri, baina atzo zazpiter ditan, Victoria Eugenian La Llamada deritzen pelikula bat ikustea joan nintzen. Eta esan zaituzten bezala, ez nekin ere ezertxo ere pelikula honetaz. Eta topatu nintzen Victoria Eugenian, gure Victoria Eugenia eder horretan, esperientzi surrealista batekin, eta hor utzi nahi dut norberak bizitu dezala. Segurueni gaina oihartzun handia izango du pelikula honek. Baina seguru nago, zinemaretoan topatu zen dituen pertsonak agian guk ez ditugula topatuko, Ander eta biok alako filme bat ikusteko, hori ere egia da. Eta ez da jarrera ere, jendea zuti jartzen zan, kantatzen zituen, gure zinemaldian beste modu batetara normalean ikusten ditugu pelikulak. Atzokoa erabat surrealista izan duzan. Ander, gogoratu La Llamada ikusi behar dugu, beraz, aukera izaten dugun, lan eta lanen artean horretan ikusteko. Eskerrik asko gaurkoan izateagatik gurekin, zorionak, saiatu deskantzatzen, alba duzu? Bai, saiatuko nahi deskantzatzen, eskerrik asko zorionagatik, eta, egia esan guk badaukagu pelikulak ikustea klabetxo batekin industrin, hasi que saiatuko gara pintzat. Hori bai jendeak aztuten du, askotan ez ditugu ikusteko aukera, baina gero zinemaldiak ematen digu ikusteko aukera, eta igual datorren astean egiten dugu gure errepaso zuetxean. Hala ere eskerrik asko hemen entrevistatzeagatik. Bale, eta Josebari bai eskerrak eman, animo, zuen Sebastian esariakin, eta ea zer nolako sari banaketa egiten duzuen. Eta mila esker zuei, eta guztiok gonbidatuak arratsaldeko 7:00 hemen oso gertu dago galerian, inguratu nahi duena beti ongi etorria izango da. Eskerrik asko. Eta justu, aipatu dugu, Sebastiane Latino saria, una mujer fantástica, filmak eskuratu duela, justu, film horren trailerrarekin agurtuko zaituztegu, edukolako berreskuratu, eta hemen ere dagoeneko aipatu genuelako, eta barrera polita izan duelako. Hemen duzue Una mujer fantástica filmaren trailer. Mi nombre es Marina Vidal. ¿Tiene algún problema con eso? Me dijiste que se llamaba Daniel, pero ¿cómo la trato? No le digas Daniel, trátala como una mujer. Te perdona si soy un poco bruta, pero yo la verdad es que pienso que en esto hay pura perversión nomás.
Don Orlando... Oneto. ¿Te pagaba? Éramos pareja. ¿Por qué quieres saber eso? Porque él podría haber sido tu papá. Vale por 2 pasajes a las cataratas de Iguazú. Tú no serviste de nada, papi. ¿Y tuvieron sexo? No me acuerdo. Orlando, ¿qué te pasa? No sé. Apóyate. ¿Qué mierda tenía moretones en el cuerpo? Herida en la cabeza. ¿Dónde vamos? Y lo traje lo más rápido que pude. Sí, doctor. Te entiende que la señorita estaba con mi hermano cuando murió y eso puede ser delicado, ¿no? Es un derecho humano básico despedirse de una persona querida cuando se muere o no. ¿Y qué quieres que te diga? Daniel, no vas a ir al funeral ni a ninguna parte. ¿Qué quieren? ¿Por qué no te vayas a destruir familia a otro lado, monstruo de la concha de tu madre? ¿Señorita Marina Vidal? Orlando era un ser querido para mí. Hemen jarraitzen dugu Zurrolako Butaka saioan eta sail ofiziala jarraitu duten bi lagunekin dugu gaurkoan kritikarien solasaldia. Batetik gurekin dugu Gorka Berezertua, Argiako kritikaria. Kaixo Gorka, ongetorri. Kaixo. Klasiko bat gurean, eta bestetik ere Angel Aldarondo bererako idazten da bilena. Kaixo Angel. Kaixo egunon. Biak serio daude eta galetu behar diogu sail ofizialari dagoenez orokorrean, zurekin hasita Gorka, ea, ikustutakoaz zein irakurketa orokor egiten duzun. Bueno, nik uste bataz besteko maila nahiko ona izan duen sail ofizial bat izan dela, ez dakit, beste urteen aldean, esango nuke nik oroitzen dudan, bintzat, bataz besteko maila hori bintzat onenetakoa. Pixka bat patxi kontra jarrita esan daiteke ere, igual ez dela egon pelikula bat horrela oso nabarmendua izan dena, baina nik uste dut maila on bat eduki duen saila izan dela. Ea Angelek ze impresio duen? Urtean nahiko ados gaude, bai. Bai, hori bat abesteko maila oso ona izan da, ustez. Eta hori, igual falta zen beste titulon bat hola bizkate bereziagoa edo. Baina, bueno, badago, Disaster Artist edo Prorokak, nire ustez, hola, bereziki gustatu zaizkit. Hori da gehien gustatu zaizkizunak? Bai. Eta gutxien? Gutxien, badaude, atzo Beyond Warseko historia hori, bai, ez bat ere gustatu, eta La Doler, bai. Disaster Artist, aipatu duzuzuk, ia esan kritika ona jaso ditu, behintzat irakurri dugunagatikan, nahiko genuke pixkat ere gure ikusentzulei azaltza labur bada ere zerri buruzkoa den, eta zergatik gustatu zaizun ere, Angel? Disaster Artist oso berezia da, badago Ameriketan The Room pelikula bat, 2013an estrenatu zen pelikula bat, eta diotenez da historiako pelikularik askarrena. Eta, hori hain txarra denez, jentiari txegite hori grazia hartu dio, eta orain Ameriketan da sekulako fenomenua. Eta mundu guztira zabaltzen ari dena gaina. Donostin ere bota zuten, eta bakarian duela 2 aste. Eta orduan pelikula dijoa, The Roomen pelikularen making of edo horren historia kontatzen du, eta oso historio bitxia da, eszentrikoa, eta, zoramena, baina pelikula oso ondo dago. Bueno. Kasu honetan Gorka zuri, ikusitakoatikan esan duzu, ez da bakar bat ere nabarmentzen zuretzako, baina zeintzuk aipatuko zenituzke? Bai, Disaster Artist iruditzen zait pelikula gogoangarri bat, uste dut,
barra egiten duzu, baina era berean badauka ere, ez dakit ez, frakaso artistikoaren inguruko, mezu bat nire ustez, ez? Ez dakit asko egon dira, oraintxe Der Hauptmann eman dute lehiaketa izteko eta nire asko konbentzitu nau, Bigarren Mundu Gerrari buruzko pelikula arruntago bat espero nuen eta badauka beste historia mota bat eta ez dakit denetik egon da, pororoka iruditu zait aita batek alaba galtzean bizitzen duen prozesu ez dakit, oitolarri horren kontakizun bat oso modu eraginkorrean emana, bat baino gehiago daude azpimarratzekoak. Honetan bai ez gara ados egongo, baina Margeritura zen novelan oinarritutako filmaren eri gustatu ditzaian, naiz eta oso literario egia izan daiteken ere, baina baita ere iruditu zitzaidan pelikula bat funtzionatzen zuen, nik uste asko egon direla aurten. Hori seinale ona da, berez. Zure begira da. Seinale ona. Maila ez dela, maila nahiko orokorrean. Ikusirik ze nolako jarraipena egin behar diozuen biek, behintzat maila. Badaude, handia bera, oso pelikula ona iruditu zait. Eta The Life and Nothing More, baita. Ez dakit, izenburu pilo bat daude, nahiko maila honakoak. Denetaz gogoratzen zarete filme guztietaz? Keba. Ontxe biratzen nahi naz, txulet da, mobi. Dagoeneko nazten hasi zarete filmen historiak eta bestelakoak. Dagoeneko aipatu duzunez, Angel, handia ez? Aurten, sail ofizialean, euskarazko filma, euskarazko film garestiena, eta historio bat, errealitatetik datorkiguna eta pantailara iritsi dena. Zuei, ze iruditu zaizue, zure kasuan Angel, zer nabarmenduko zenuke, onerako, baina baita txarrerako ere? Busti zaitez. Busti zaitez. Ez, niri asko gustatu zait. Eta benetan, arrisku handiak hartu dituzte filma egiterakoa, bai teknikoki eta bar. Baina batez ere bere struktura edo bere egitura narratiboa bizkat, ez dakit, ez da oso zuzena, edo zehatza, eta horrek ikusleari olako bizkat galduta edo olako zerbait sentiarazi egin dezake eta ez dakit hor badago arazo txiki bat hor bigarren partian baina nire ustez, azkenean beren osotasuna benetan ona da eta igual ikusten izean unean geratzen zaizuelako zapore arraro bat, nazi gozua, baina gero etxera juten zenean eta ordua junala konturatzen zera, ez dakit, bere osotasuna ikustezu eta lako zapore honak geratzen da. Horra zuri, gustatu zaizu eta zer nabarmenduko zenuke era berean Angele bezala, onerako eta zer txarrerako? Nik uste lehenbizi denok genekien ze presio zegoen pelikula horren inguruan, loreak izan den fenomeno guztiaren ondoren eta nik uste dut asmatu dutela beste historia bat kontatzen, baina beraien estiloari uko egin gabe, orduan nik uste dut hori badela nabarmentzekoa. Eta, egia da, loreaken aldean, historia beste mota batekoak izateak eta dauzkan beste faktore batzuk eragiten dutela, seguna, harrera komplexuagoa daukan pelikula bat izatea, ez? Baina ez dakit, batzuetan iruditzen zait ere buelta gehiagi ematen dizkiogula eta seguruna hau beste nonbaiteko ekoizpen bat balitz, ez dakit, gozatzera mugatuko ginatekela behar bada, ez? Loreakekin matraka asko eman genuen, sari bat irabazi zezakeen, horrekin bueltak ibili ginen, asko aipatu genuen eta azkenen ez zuen ezer irabazi. Handiaren kasuan ikusten duzu aukeraren bat izan dezakeela, sail ofizialeko materiala ezagututa? Nik ez naiz inoiz horrelako epaimai batean egon, ez dakit zer gertatzen den horrelako epaimaietan, beraz, apustuak egitea iruditzen zait, munduko gauzarik zailena, egin izan dituanean ez dut inoiz asmatu, Angelek ez bezala, beraz, berari pasako dian mikroa. Ea hemen botatzen duen apustuak... Ez, nik, palmaresa igartzen dut, baina baten epaimaikidea izan nintzen eta ez nuen asmatu. Loreak zan favoritoena eta ez genion eman ze. Beti gauza raro gertatzen dira hor lantaldean eta ez da... Kontatu ezin direnak, ez? Kontatu ezin direnak, bai.
bakarrik mozkortuta gaudenean, baina bestela ofizialki ez. Dena dela, ikusten dizkizu aukerak behintzat espada, Aurrezko Maskorra, bestelako sariren bat bai, guztiziozkoa izango zen sari bat jasotzea, baina zaila da. Ezen maila oso ona dago, baina bai, aukera bai, nola ez. Bueno, gorra aipatu, nahiko eraginkorra zarela asmatzerako orduan. Bustuko zeinateke eta esan Urrezko Maskorra zeinek irabaz dezakeen eta zeinek ez? Eta seguraski izango da ez dena, baina... Zeinek ez? Zeinek bai? Zeinek bai... Bat falta zait ikusteko, agian hori da. Lelion emo, ez dakit, kritiko batek 10 puntu eman dio, posible da. Ez dakit, hori falta zait ikusteko, antxela horietan ikusikoet, baina nire ustez, Urrezko Maskorra, pororokak. Momentu honetan pororokak zengo nu. Ados egon zineteke behintzat? Bai, pororoka asko gustatu ditzaidan pelikula bada, ez dakit, ari ginen hemen aurretik kiniela gintzan eta, bueno, eske badaude tituloak, ez dakit, gero gertatzen dira horrelakoak, Alanis batek eraman dezake, bagian, bai. Ez dakit. Baina filmez filme badira filme aktoreak ere bai, nabarmentzen direnak eta esateko honek hautagaia da nintzat sari bat eskuratzeko aktore lanetan. Bai, emazkoen kasuan pilo bat daude. Izugarrizko antzeslanak ikusi ditugu, bai Ladoleagokoa, Alanisekoa, The Life and Nothing Moren, ez dakit, pilo bat ikusi ditugu. Eta nik igual Alaniseko protagonistaren geratuko nintzen. Eta gizonezkoenak hor zailago da, igual pororokako aktorea. Bai, ez dakit, euskara galduta nauk gizonezkoekin bai. Bai, interpretazio aletik ere galdetu nizugu, azken baten ere, esanguretxoak izaten dira historia kontratzerakoan aktore eta horien lana. Zuri berezik itzaintzu guztu zaizkizu Gorka? Bueno, oso ados emakumezko aktoren lanarekin. Bai, egia esan, seguna izan da ere alde horretatik, nik ezagutu dudan sail ofizialik bereziena, ez? Normalean ez dira inbeste interpretazio, emakumezkoen interpretazio nabarmen ikusten batera, eta urtengoan nik uste dela, punto bat asko destakatzen duena. Gizonezkoen kasuan, ez dakit, niri ezin duen bateko konbentzitu adibidez Lelion emorzezuageko zeak, eta beraz, seguruna horri emango diote. Bai, zergatik ez. Tira, sail ofizialen argia nolabait ikusi dugu zeintzuk izan daitezkeen sarituak zeintzuk ez. Larun batean jarraituko zaituztugu sare sozialetan horrebiltzen zaretelako, taka-taka aipatzen eta agian zukalatuko dituzu zure kinielako izenak. Baina tira, ea asmatzeko gaitasun hori mantentzen duzun, Angel, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Eta zure Gorka, jarraituko dugu irakurtzen bai argian eta bai berrian bakoitzaren kritikak ondikan alan pixkat geratzen zaizuelako. Kritikarien solasaldia behin bukatuta, urrengo bideo bat ere badugu prest, zeren aipagai izango ditugu segidan bi filme, horietako bat Konberso da, horretarako urtzi urkizu lankidea izango dugu gurekin, eta lehenik, bere zuzendari, David Arratibelekin izandako solasaldi horren inguruko bideoa da ikusiko duguna. Hementxe duzue. ¿Qué tienes miedo de que te convenza o qué? O yo qué sé, si... No, es que ya me quieres evangelizar. Pues sí, claro que te quiero evangelizar. Es como, me ha tocado la bonoloto y te quiero dar 10 millones, chico, ¿no quieres o qué? O sea, no sé. Que es como el paradigma de lo que es una auténtica conversión. Pues la idea surge de un momento de absoluta estupor, o sea, que no entendía nada de lo que estaba pasando a mi alrededor en casa. Y cuando termino mi primera película a oírse y empieza a tener así, se empieza a ver por ahí, mi cuñado me propone hablar sobre órganos de iglesia, que es ese órgano que se ve en la película al principio, que es un órgano que trae del sur de Londres, lo desmontan, lo montan, un órgano del siglo XVIII, y yo empiezo a hablar con mi cuñado sobre órganos de iglesia y sobre religión. Pero enseguida en la conversación, pues ya se ve en la película, ¿no? Que de repente la película se corta porque la película deriva en otras cosas y empiezo a preguntarle sobre el proceso de conversión de él y de mi familia, ¿no? Yo esta película ya, o sea, aunque no se hiciera, a mí ya me ha dado un montón.
O sea, el poder hablar contigo de una puta vez. O sea, que hace 2006, hace un montón de años que me pasó esto y hasta ahora no habías querido saber nada y te enfadabas. Los sentimientos que más se generaban haciendo la película tenían que ver con ir como rompiendo prejuicios y ir como analizando cuál era mi situación escuchándoles a ellos, ¿no? O sea, me parece que la película comienza casi como una posición como inquisidora por mi parte, ¿no? O sea, ¿qué ha pasado ahí, no? ¿Por qué? O sea, les pregunto de la conversión, casi, ¿no? Es esa posición como muy dura por mi parte y empiezo a darme cuenta en el proceso también de cuánto prejuicio hay en la visión del otro, en su vivencia religiosa, ¿no? Que a priori no tiene por qué ser negativa y tampoco tienes por qué cuestionarla, ¿no? Y entonces los sentimientos han sido muy potentes porque también la sensación de estar exponiéndoles a ellos públicamente, y ha habido muchas dudas morales. Me acuerdo que María me decía, ay, reza por ti o cosas así, y era como, qué asco, no sé cómo. A mí me regaló una Biblia y a poco le doy con ella a la cabeza. Bueno, la película ha tenido un recorrido en festivales así bastante interesante lo que es en este año, porque estuvo en Punto de Vista, que para mí es un poco como la cuna de mi interés por este tipo de cine, ¿no? O sea, el cine documental más personal. Y de ahí estuvo luego en Málaga, donde nos dieron el premio a Mejor Director, y luego ha estado en Documenta Madrid, en Cinema de Autor. Luego vamos a Alcances antes del Cinemaldi, y ahora, bueno, a ver si a nivel internacional hay algunas inscripciones y tal, a ver si sale algo por ahí. La película la va a distribuir Márgenes Distribución, que para nosotros es un lujo que no hayan cogido la película, nos gusta mucho su catálogo, y el 29 de septiembre se estrena en salas. Y entonces, bueno, ellos están ahí con salas negociando un poco a ver cómo, pero parece que va a tener cierto recorrido en salas, porque yo no tenía esto en mente cuando empecé a hacer esta película, por supuesto, pero el público creyente tiene interés por la película, por lo que tiene que ver por un testimonio de fe. Para mí no es una película, es un testimonio de fe, pero es otra cosa, pero les interesa. ¿Qué haces con el teléfono encendido? No, que es la alarma del Ángelus. El Ángelus. Sí, el ángel del Señor anunció a María. Dagoeneko Zurolako Butaka saioaren azken minutuetan sartu gara gaurkoan, eta horretarako aurreratu bezala gurekin dugu Urtzi Urkizu Berriako kazetaria, 2 filme izango ditugolako aipagai. Ez da hala, Urtzi? Eixo? Bai, hori da. Iruditzen bazaizu aipatuko dugu Konberso, David Arratibel entzun dugu, eta areto komertzialetan dagoeneko ikusgai dago gaurtik aurrera, Bilboko Multi, zinemaretoetan, Bilboko Bilboko Multin, Gasteizen ez, barkatu, Iruñan Golen Yamagutxin, eta Donostian Troban izango da ikusgai igandetik aurrera. Beraz, filma honi buruz ere zerbait esan dezakegu. Zer iruditu zaizu, zer ikusi duzu? Bai, ikusi nun, eta oso, ez dakit, berezia da, pertsonala, azken finean David hor agertzen da bere familikoak eta grabatzen, eta hasieran oso haserre dago haiekin, ez dulako ulertzen nola agertu zaien Espiritu Santua eta bihurtu dian batian hain fededun eta jainkoan hainbeste sinisten, lehen ez zirelako horrela, ez? Baina, bueno, bere arrebaren testigantza eta grazia berezikoa da, eta iruditzen zait gaina izango dula beridea. Gaina Davidek berak kontatu zigun nola Nafarroan eta proiekzioak egin izan dituztenean jende oso fededuna dana, juntzaiela erotuta bezala, emozionatuta, zoriontzen. Eta, klaro, Daviden asmoa etzan hori, ez? Pixka bat bere famili giroko beste proposamen bat itea zen, baina badirudi publiko hortan, jainkoangan oso sinestunak eta fedunak diren ikusle horiengan izango dula harrera majoa. Nik uste izan daitekela, eta publiko guztientzako pelikulak egon behar dute, eta ondo. Gaina, iruditzen zate Davidek bide interesgarrien dezakela dokumentaletan, aurrekoa egin zuena oso ezberdina zen, Oirse, 7 erdikoekin baita ere, eta bere begirada dokumentaletarako interesgarria iruditzen zen. Konberso ikusita, zu ere fede mundura hurbildu zara? Ez, oraingoz ez. Eta filmak hurbildu dezake ikuslea?
Ez zait iruditzen, nik uste hori bakoitzak bizi dula modu ezberdin batean, eta ez, pelikula bategatik etzea normalean fededun bihurtuko, agian alderantzizkoa gerta daiteke, segun ze film ikusten dezun, fedea galdu dezakezu zerbaitetan edo ez dakit. Itxaropena ere bera ere, galdu dezakezu bain justu. Bueno, Konberso, esan bezala, filma eta ikusi dugu elkarrizketa zuzendariarekin. Baina badugu beste bat aipagai, beste filme bat dagoeneko ikusi duzuna eta jakin edo guztiara iruditu zaizun, zeren uste dut gustatu zaizula. Bueno, a ber, gustatu edo segun eta zeinekin alderatzen duzun. Agnes Bardaren Bisas Bilas filmarekin alderatuz, ez zait iruditu beste munduko ezer. Baina ezerekin alderatuta? Beste zerekin? Ezerekin alderatuta, gustatu zaizu? Edo Ocho Apellidos Baskosekin alderatuta. Fede Tarras, ezta? Hori da, eta hain justu, momentu honetan, oaintxe, hasiko da prentxaurrekoa Fede Tarrasena, hemendik 5 metrotara, Netflixekoek eta taldeak, Borjako Beagak eta aktoreek Gorka Otxoak, Miren Ibargurenek eta konpainiak oaintxe justu daukate prentxaurrekoa hemen ondoan. Labur bada ere azalduta, zer kontatzen du filme honek? Etaren komando bada, piso franko batean da ona, eta hor 4 pertsonaia dira. Batetik Herrio Xarra, Javier Kamara, gero bikote bat, behaien saltxak dazkatenak, maitasun, adiskidetasun kontutan, dira Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, eta gero Albazeteko tipo pertsonaje bat, okupa eta anarkista eta izandakoa, baina bere borondate guztia da etarra izatea eta etako komando batean parte hartzea eta Euskal Herriaren alde borroka armatuan parte hartzea, eta hori da beste 4. pertsonaia. Eta hor pixka bat girotuta dago 2010ean munduko futbol kopa izan zenean Hego Afrikan, eta Espainiak nola irabazi zuen, eta hor asko jokatzen da, abertzaletasun espainiarra nolakoa dan baita ere. Orduan, umorea ez da egiten bakarrik etako komando horren kideen kontura, espainiarren eta behaien abertzaletasun kontu horrekin, nola esaten duten espainiarra nahize kanta horrekin horre famatu egin zana munduko kopa horretan, horren kontura eta banderak nola jartzen zituzten eraikinetan, eta horre, badaude estena batzuk grazia berezikoak, atzo gauean ikusi genuen Antzokizarrean, eta jendeak barra de xente egiten zuen. Eta, gainera esate izudana, nahi bintzat gustatu alderatuta, adibidez, Ocho Apellidos Baskosekin, edo negoziadorrekin ere alderatuta, gehiago gustatu zaitau. Hor kontua da, zinemaldian estreinatu bai, baina Netflixen ekoizpen bada, eta Netflixek dauka esklusibotasuna, barkatu. Eta urriaren 12an estreinatuko dute, hispanitatearen egunekin batera, estreinatuko dute film hori Netflix ordainezko plataforman. Baina areto komertzialetara ez da iritsiko. Eta hori beraz, Netflixen izena ematen duenak, eta bazkide egiten dena bakarrik ikuseli izango du. Alare hor badago aipatzeko zerbait, ez da Netflixekin, zeren ez ditugu filmeko protagonistak edo ordezkariak gurekin izan? Bai, saiatu ginen, 2 aste baino gehiago dira saiatu ginela filmeko protagonista pare bat ekartzen albazan Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, eta hasieran esan ziguten baietz, gero agian Miren Ibarguren baietz, eta azkenean ez da moduik egon eta agenda oso beteta zeukatela, eta argi da Zurriolako butaka ere ez dutela aintzat hartzen eta ez dutela ezagutzen. Hala ere, Miren Ibarguren esan dezakete pelikulan oso interpretazio nahi egiten duela Mirenek, eta 4 aktoretatik agian gehien harritu nauena Miren bera izan dela. Aipatu duzu, batzuk ez digutela horremesteko kasua egiten Zurriolako botakari, baina beste askok bai, eta hemen ari gara izaten hainbat sortzaile. Bai, dudarik gabe, arazorik gabe etortzen nahi dira gonbidatuak, prest, denbora itxoin behar baldin bada, denbora itxoin ere bai, eta gaina giro honean eta hitz egiteko prest, eta horiei esker ere
ari gara egiten egunotan Zurrelako Butaka, ezta? Bukatzeko, zinemaldia bukatu bitarte, bezperan gaude. Baduzu beste filmerek ikusteko? Bai, gaur arratsaldean badaukat asmoa ikusteko Bulgariako 3/4 filma, eta horren aurretik Portugalgo film labur bat emango dute Flores izenekoa. Hori behintzat bai, eta gero gauean, segun nola nagon, Leon Daranoarena ikusi edo ez ikusi, hori erabakiko dut iluntze partean ea nola nagon, baina bueno, bihar ere badaukagu lana, goizez, arratsaldez eta gauez, eta bukatu behar dugu baita ere indarrarekin zinemaldia, eta ikusiko dugu, gero gainera bihar egokitzen zaigu hau dana jasotzea, eramatea Martin Ugalde Kulturparkera, eta azken zutabe idaztea, horre agian blogerako ere zerbait idatzi beharko dugu, pixka bat ze film gehien izan dian gehien gustatu zaizkigunak, eta beraz ere azken egunan bihar ere izango dugu lana, eta bueno, indarrak laguntzen gaituen Star Warsokoi bezala. Baina gustora egiten dugun lana da, eta beraz, dakizuenez, hain justu, dagoeneko bukatutzat emango diogu gaurkoari, bihar ere izango dugulako saioa, azkena, Zurrelako Butakarena 75. Donostiako zinemaldian, eta eskerrak eman behar digulen nik eta behin urtziri. Bai, eta Inaxi iruditzen bazaizu, aurreratu ditzakegu zen izango dian biharko gonbidatuak. Alde batetik, Maialen Beloki, zinemaldiko zuzendari ordea etorriko da balantzea egitera, 75. zinemaldiko balantzea egitea, eta gero bestetik Telmo Osnal zinemagilea izango dugu, Global in Progresseko irabazle izan da bera, eta dantzan inguruko proiektu horren inguruan hitz egingo dugu biharkoan. Eta aurrekoan ere, ez dakit oroitzen duzun, erronka bat jarri geniola Zokorristari, 11 telebistako Zokorrista ere izango dugu saioa bukatzeko. Urtzi, eskerrik asko eta bihar arte? Bihar arte, bai. Eta zurekin batera dagoeneko saioari bukaera emango diogu, beti bezala argiak itzali aurrez, sail ofizialeko film baten trailerra izaten dugu. Gaurkoan hautaturikoa, beste bat, Life and Nothing More, Antonio Méndez Esparza zuzendariaren filma, horren trailerrarekin utzi, eta bihar itzuliko gara Zurrelako Butaka saioan. Mila esker gurekin izateagatik beti bezala, eta gustu baduzue, bihar ere hemen izango gaituzue. Izan ondo, aio. It's meant to be made, man. I know you want some money, man. All black attire, one gun man. You feel me? But at the end of the day, are you free, dead, or in jail? Those are the three consequences. I'm not doing this shit again, like, I'm done. I'm here. Do you see me? Here. Get away from me. Move. You don't want to move? After we get off, we trying to go somewhere to hang out, so... I'm trying to find somewhere where I can go chill and, you know... You're talking to the wrong woman. Jesus Christ. Jesus Christ. I'm saved. I'm saved. I'm born again. I'm born again. I'm forgiven. I'm forgiven. And I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven. Because I have Jesus in my heart. Because I have Jesus. I can tell you as a minister of the gospel, if you did die right now, you'd go to heaven because you have What do you want? Remember, if you make a mistake, don't run from God. Run to Him because He loves you. What do you want, Andrew? You don't want nothing. I'm here. I'm here for you. You need to get your shit together. What do you really think about me? Be honest. I think that you just may be a genuine man, but there's a part of me that also think that you're full of shit and that you're here for 2 months trying to get what you can. No. Other than that, I'm saying that you take heed to that because you can lose your life just like this. You know what I'm saying? And when you lose your life, ain't no coming back. Once you gone, ain't no coming back.